domu santu bespetan, kantzetan geuen txingilin, txingilin maine, bixer santa maine, etzi domu santu, umie zuluen sartu, ama negarrez, aite dolorez, abarie kantuen, umie zuluen, da, venga! Domi santu geta zien inda, besperantzea ondi bat, elizan zermoio nik iztakize izatezan. Eta gero, zera, domi santu egunan ondoren animan egun izatea. Da, orduan irumeza. Sepulturi baldima zokasun eliza, ordu hame mantia ipitzezan, eta bi kandela txo, eta neon biazinen dagoza horrek. Argisa jo, ez dakizu gala zerian tablan batutako hori. Bai, horrepe bai ipitzezien, domu santuta. Han ipini bitzinotzen, argisa izan onduan, bi eriru olata. Obixeak, obitxuak, olatak. Olata hori domu santutako izatezen. Eta bazarrekoak ekartzen zituen, opilorrek opari bezala mantara. Eta geho olatare, abadi, mutile atzeti monaiua zakuagi. Eta abadiak behin kasinu handatzen zanti hemen, ingo zeban da, are zakura hartu. Eta gero parrokuan etxian, are saldu. Olatare, eta gero kaleko jentia bazarriko olatak eta asko, haidien saltzen zituen. Han danok, umiak izate ginen, eskolati erten da apartatzen. Danok olata hartian hola egiarixen bezala, olatoke apartatzen ibiltze ginen. Domulu santu olatia, txarri txiki bat hildeku, haren bustan nahateko, opiltzimur bat bihar dugu. Horrean dia aparte, limosnia. Eta, zu baldin bat zeinan, familiarra, por ejemplo, bat diru gehiago olatzen zeinan. Zen badin iru, hainbizte paternoster errezatzen zituzten. Nola du izena horre Ameriketeko festa famosu horrek? Zeian... Halloween. Halloween, ikuste duzu egiten duela kalabazak, zulatu, eta barren kandela zartuta. Hori ez dutu nik eben. Nik usteet ikusi nula, lazartetik beti gura gatozela, o hemen ikuiti bera guazela, gau, iluna, gau, gara jortan iluna zaitu netzeko. Ikusi nula hor ezkerretako belatze batian, ikusi nula kalabaza baitu bat pizuta. Kalabaza, guik askinen, begi gorri-gorri ikinta, espainio gorri-gorri ikinta, papera gorri epatu izango zioten eta bela biztu, eta begiketan azulo inak, eta espainiak eginak, eta erki gorri-gorri-gorri-gorria, handazaltzen emintzio eta gero, berak zer da hori eta zer da hori eta zin pasatu berak izutu. Bire bastaren jarretiak kalabaza hola. Zuluin, goien begin zuluek bi, eta aban zulua de bai, eta barnen kandela pixituta jarretik, ua pinte matezen, hola borrutitik erba dutau. Kalabazitxe genuen ustu, partitzen genuen hola zea, txapelak entzen genuen, da ustu itxe genuen kalabaza, Itxezki, itxezki Jesus jartze ginen begi kuadratukola, jarri, begi, betatzalak, zurra eta aba. Eta barren ez hartze genuen kandela. Piztutze genuen kandela eta jute ginen. Jute ginen, hamun babase honan, erazerian gue barri ginen. Da jute ginen, da lehiun jartze ginen. Gua jartze ginen, da, oan hemen altzeate, juntatzen zen.